Bueno, aste honetan nahiko mugimendu frenetikoak izan du ditugu, ez? Herri honetan eta beraz irutu zaigu atzoko mobilizazioaren ondoren komeni zela gaur agerraldi bat egitea astea nolabait isteko, ez? Naiz eta bueno, seguro astean gertatutakoak ba soka luzea ekarriko duen datorren astean ere bai, ez? Esan nahi dugu gure ustez aste honek bi argazki nagusi utzi dizkigula, ez? Bi argazki oso potente, seguraski argazki bat txurita beltzean iraganarekin lotura gehiago daukana eta beste bat argazki bat guztiz koloreduna etorkizun berri bat ireki nahi duen aldetik. Eta argazki horiek izango lirateke batetik estatu espainiarretik etorri zaiguna, Euskal Preso Politikoen kolektiboaren adierazpenari eta preso horiek konponbidearekiko adierazitako konpromisoari emandako erantzun bortitza, bitartekaritza taldeko 8 kideen atxiloketarekin eta bestetik hainbat abokaturen bulegoen miaketarekin. Eta gainera horri gehitu egin behar zaio, tantaz-tanta ekimenaren deialdiaren debekua, Euskal Presoen alde, eskubideen alde, konponbidearen alde eta bakearen aldeko mobilizazio erraldoia izan behar zuena. Horren arira, herritarren gehiengoak bat egiten du Euskal Presoak Euskal Herria aldarrikapenarekin, eta hori nabarmen geratu da tanta ekimenak azkeneko hilabeteagoetan herri-zerri garatu duen dinamikaren baitan. Ez? Eta hori da, gure ustez, botere espainiarretik ezabatu, indarrez ezabatu nahi izan dena, ohartu gabe, indarkeria eta inposizioak alferrikakoak direla jendearen, herritarren borondatea, jendearen nahi azken finean eta aldarria isila erazteko, ez? Eta esaten nuen bigarren argazki bat, etorkizun berri bat ireki nahi duena, atzo Bilbon ikusi eta bizi izan genuena, herri mobilizazio erraldoiak osatzen duen, esaten nuen bezala, astenetako bigarren argazki esanguratsu honi. Argazki horretan ikusten dugu nola herri honen gehiengo politiko eta sindikalak, herri honetako gehiengo politiko eta sindikalak, azpimarratu nahi dugu, garrantzi handia duelako horrek, herritarren gehiengoaren aldarrikapenak barnebiltzen dituen deialdia egin zuela, eta esan beharra dago inongo ezbairik gabe herri erantzuna aparta izan du dela norabide horretan. Giza eskubideak, konponbidea, bakea, aldarrikapenak, Bilboko kaleak bete zituen atzo, mobilizazio erraldoi honek guztiok interpelatu gaitu, guztiok interpelatu gaitu, eta guztiok zentzu horretan atera behar ditugu ikasgaiak. Esan genezake, atzokoan herri oso bat atera zela kalera, bere gehiengo politiko eta sindikalaren deiari erantzunez, bakea, konponbide prozesua eta giza eskubideak defendatzera. Eta horrela bada, etorkizunean herri honek jorratu behar duen bidearekiko aste hau irutzen zaigu guztiz adierazgarria izan du dela. Berriro ere oso nabarmen gelditu da herri honek estatuarekin daukan gatazka hori nagusiki zertan datzan. Eta oso garbi gelditu da estatu espainiarraren eskaintza bakarra zein den herri honentzako. Esan genezake eskubideen estolda dela estatu espainiarra. Espainia ez da inongo eskubideren bermatzaile, eskubide urraketan eta ukazioan nagusiak direlako. Espainiatik inposizioa eta ukazioa besterik ezin dugu espero euskaldunok, horrela izan du da iraganean, horrela da orainaldian eta horrela izanen da inongo zalantzarik gabe bihar. Horrela bada, ezinbestekoa dugu herri eta pertsona gisa dagozkigun eskubideen jabe egiteko gure bide propioari ekitea. Ostiraleko argazkiak zer esanik ez, atzo Bilboko kaletan eta ikusi izan genuenak, ba erakusten digu Euskal Herrian indarra eta oinarria badagoela, eta beraz sortutik luzatu nahi diogu deia indar politiko eta soziale guztiei, bai eta Euskal Herritarrei, herri zein herritar gisa dagozkigun eskubideak eskuratu eta gauzatzeko elkarlanaren bideari ekiteko. Atzoko 130.000 pertsona horiek
erakutsi genuen elkarrekin joan ezkero herri hau garaitu ezina dela. Ez dadila izan atzoko asteburu kolorea, baizik eta honek herri honek beharrezkoa duen elkarlanaren hasiera baino ez. Hori da gure naia eta hortan saiatuko gara eta sartuko dugu gure inbertsio politikoa. Bukatzeko beraz, atzoko deialdiaren sustatzaileak zoriondu nahi ditugu behin berriro, erakutsitako arduragatik, eta jakina oso modu partikularrean mobilizazioan parte hartu zuten 150.000 euskal herritarrak banan-banan eta oroar hartuta, baita estatuko hainbat herritatik etorritako ordezkariak. Eskerrik asko benetan.